ongi etorriak Cyborg Click saio berrira. Norbait zoriondu edota agurtu nahi duzula? Herrietako kaleetan zehar, ibiliko gara, zorionak saltzan, jartzen jentearen artean. Hurbildu zaitez eta hartzazu parte! Bueno, hemen gaude jarraitzen dugu. Kaixo, zuri izena, tu nombre zein da zuri izena? Motxi. Motxi, izen politxe. Eta Motxi, zein toki uste duzu dela politena Bermiokoa? ¿Qué sitio te gusta el que más de Bermeo? ¿Cuál crees que es el más bonito? La Atalaya. De Atalaya. Bueno, la verdad es que sí, somos de Oimendi, señora. Venga usted, venga, etorri. Pregunta, txubete ditzeko. Vamos. Nion gauze asko duz berezizek. Adibidez, berak esan dut tala, eta zure uste zein je berezizek. Gauze asko. Eta zein je, por ejemplo, Es un decir. Gauze asko, berak esan dago modun tali berezizek. La merilla. La meri berezizek. Da gurien bereziaz, gauze bereziaz. Ez que egize da onenak zariela, ez que nire ustez onenak zarie. Egize da. Bermion, bueno. Saltzeruek, alegriek, positiboak. Hori bai. Efectivamente. Vale, eta preguntetxu bet. Torri nase. Bueno, hau da, la voz en off. Esta es la voz en off, Urteko deta, Claro, bakilako telebizioan urtengo duela. Hau da, la voz en off. Zur egun, da, txo jarri txiko dugu, Motxi. Bueno, eta nire galderi da. Norbaiteri zorionagurrak eskaintzeko, para felicitarle a alguien, felicitaciones. Uy, a ver. Itxuki erratia. Itxuki irratia dice la... Bermio, itxuki irratia dino Andriek, Andrie, la voz en off, ¿está? Voz en off. Itxuki irratia, eta Motxi zuretzako? Radio Nurrion. Bai, baina norbait, alguien para felicitarle, alguna a tu señora, a los nietos, a los, yo qué sé. A mis hijos y a mi mujer. Vale, ¿y cómo se llaman, pues? Uno se llama José Ignacio, otro Paul y mi mujer Conchi. Vale, ¿y te parece bien, aquí tengo la chuleta, ¿y te parece bien que les pongamos, señora, es que a ti, a ti, con tus, que les pongamos, me parece bien, Karl Watermark y Susana, la canción de Aitor Mena, ¿les dedicamos esa misma? Bai. Bueno, va, Motxis, eskerrik asko, la voz en off, agur, esker mila, gerarte, agur, ondo segi, eskerrik asko. Vale, sí, aquí. Bueno, zengo guba. Efectivamente, danontzako da lekue, efectivamente. Bueno, besterik gabe, guazen, Karl Watermark eta Susanaren Aitor Mena bestia eskaintzera bere semeentzako eta bere emaztearentzako uste duzela, ezta? Bueno, es que claro, vozen ofek azkenean nahaztu egin dit. Venga, guazen Karl Watermark, Susana. Ez dira betiko garaio honenak, azken finean gizaki utza gara.
bila dezagun best lekuetan Bai, zendagizu ez dizudala inoiz gezurrik esan eta zaude zigur ezin izango zaitudala ez dut inoiz aitortzen dut izan zarela ene bizitzan honena baina orain maitealen baino lehen azka gaitezen Bai, zinagizut ez dizudala inoiz gezurrik esan eta zaude zigur ezin izango zaitudala ahaztu Bai, zinagizut ez dizudala inoiz gezurrik esan eta zaude zigur ezin izango zaitudala ahaztu inoiz aitortzen dut izan zarela ene bizitzan honena baina orain maitealen baino lehen azka gaitezen Nirekin eskondu nahi alduzu. Ez, bromi da. Ateratxue, galdera bat eitzeko da, oizmendi telebistarako da. Bai, bale ba, segundu txuet, mediku nio joan behar da. Zein toki guztetea jatzu bermiotik geizen. Zein bermioko tokiri politzen azuretzat. Ganien, lamerie. Lamerie, jazta. Eta eskaintzeko abesti bet, zorion abesti bet, hala, erditzi pazeta. Eskaintzeko abesti bet norbaiteri, zure zenbiri, alabari? Ez, ala. Inori bez, ba, ni neuk eskainiko txat berari, Andriri. Andrie, zure izena zelan da! Lorea. Ai, erditzik, eskerrik asko. Lorearentzako. Zorion agurrak adibidez, guazen ba San Ferminetara, bai, Iruñera, Nafarro alderantza, joango gara, San Ferminetako abesti zoragarri batekin Lorearentzako, nire partez, San Fermin 2014. It might seem crazy what I'm about to say. Sunshine, she's here, you can take a break. I'm a hot air balloon that could go to space. With the air, like I don't care, baby, by the way. Because I'm happy.
Apa, gizona, etorri honase, galderatxo bete izeko da bakarrik. Una pregunta. Ia, bitxu ara, zure izena zein je? Bitxu, distantziara ingo dugu. Zure izena zein je? Enrique. Eta Enrique, galderatxo bat, zuretzako zein je Bermiotik tokirik lekurik politxena, erakargarriena? Baina zein je, bai, Bermio, por supuesto, baina zein je tokirik politxena, tokirik lekurik politxena? Aritxatxu. Aritxatxu, Enrique eretzako uste du, Aritxatxu dela politxena. Eta Enrique, zenitartekoi zure laguneri, Bermiotarrei, norbaiteri, zorion agurrak eskaintzeko? A nadie. Injori bez. Ai, ama. A nadie, me he quedado planchao. Enrique, zea besti nahi duzu zuretzako zorionak eintzeko, zea besti, adibidez. Bitxu, herria txikota bideoklipa, esnebeltza jalgiarri, ala, ibilaldia. Ninguno. Inor bez, baz. Baz. Handarrak kukui urten ego dugu, komai dizu natzu. Honek urten ego dugu. Benetan, ez da izan gaitzen, behin urten nintzen dugu. Jalgi festaran
Oraindik ere, bagabiltza bai, toki guztietatik, ez bakarrik bezeroak, baizik eta tenderuek ere, bereien iritziak dituzte. Haupa, egunon, zure izena zein je? Ruben, Bale, dolen, galderatzu betitzeko da. Zure ustez Bermioko tokirik politzena, erakargarriena, zoragarriena, zein izango litzateke, zein je, zurik guztete jatzun tokirik politzena Bermiotik? talako alderdize. Talako alderdize, 80% ja tala esan dugu, Zer etedeko, bueno, gero talara joan beharko gara ikusteko ea zein zoragarria den. Eta, bueno, hemen bide batez gauden delarik, zorion agurrak norbaiti eskaini nahi dizkiozu, maite zaitxut, zorionak, edo semintzako, edo herrientzako, zuk nahi duzunari bota. Bueno, herriko jente guztientzako. Bueno, ikusi duzu, herriko jente guztiarentzako, zorion agurrak, eta, hemen dako hau txuleta, izan ere, adibidez, herria txikota, abesti jarriko txegu guztileri? Bai, ondo. Bale, ba, neskak eta mutilak, bai, Bermiotarrak eta Urdaibaiko guztiok, eta Lehartibaiko guztiok, bakitzortik ere ikusten diguzuela guazen, ba, herria txikota abestia aurkeztera. Beraren partez, beraien partez. Animo! Saria ausila zekarkine, Marian sartuko omen ditun. Jokieran 2000 baizkine, behatzik alden palota bitu. Etzion gu konpondu ezinik, baino lanai borrekin aurretik. Saria zabaldu ertzadanetik, ez dinau berposkura okerrik. Mutilotean amarratuta, zenban lezake konta, aitu muxukota, abitza guaztik, herria txikota. Mutilotean amarratuta, zenbat lezake konta, aitu muxukota, abitza guaztik, herria txikota. Txikota, mutiloetan amarratuta, zenbat lezake konta, aitu muxukota, abitza guaztik, herria txikota, mutiloetan
Betxu ba. Hemen gaude, Gernika Lumoko eta Urdaibaiko telebistarekin, Oizmendi telebista. Kaixo, zer moduz? Ai, hau da zubidoia. Baina zer erosi zu Andratxue? Zer da erosi zune? Intxorra. Intxurra? Zek. Zanahorizek? Bai. Zalgape, bai? Eta... bai. Betxuzako, kristona. Semea labarik batekezu? Seme bi. Eta ondo torko litze, zeure partez, semieri be gorantzi botat eta zorina gurek eta maite zaitxut, semie, bai! Emozio nahitzen nahi, Lasai. barik. Bueno, tranquil. Esan. Noski, oie. Hombre, danari, zorizonak, danari. Ba, zorizona, zuri izena zein je, zuri izena? Geno. Genok, bakizu, Oizmendi telebistan egon gara, bai, aztertetik aurrera, bai. Baina, Genon partez bere semientzako zorizona gurrak. Eta abestize, por ejemplo, euskaraz bizi, pizka batez mutxo abestize jarriko diogu, bai? Semientzako eta beste danantzako bai. Eta denantzako, eskerrik asko, bi mozu, Bueno, Geno ba, esan bezala, Genoren partez bere semientzako eta beste guztizentzako, guazen ba, denontzako, pizka batez mutxo abesti zoragarria jartzera. Uda honetan, zurekin estrenatuko naiz. Hotel txiki batean, zure etxean edo nirean. Zurekin karlarekin edo zengirirekin, mundu guztiarekin praktikatu nahi dut. Astronauta, fizikari, perretxikolari, grose kolumnista, errotari, matajari, punky, yankee, everybody, baldio. Anima zaitez laguntxo, Espainetan euskara guazen pixka batez mutxo. Uda honetan bai, pixka batez mutxo. Anima zaitez laguntxo, Espainetan euskara guazen pixka batez mutxo. Uda honetan bai, pixka batez mutxo. Hurbildu zaitez mutil, pixkanaka hasiko gara. Ta gero guztiekin, disfrutatu nahi dut pixka bat. Jazdantzari, abeslari, edo segalari, idazkari, pelotari, zailulak direkta, sukaldari, gidoilari eta rastafari. Burger saltzailearekin, zuzendari, txekepare, andramari, gualdio. Anima zaitez laguntxo, Espainetan euskara guazen pixka batez mutxo. Uda honetan bai, pixka batez mutxo. Anima zaitez laguntxo, Espainetan euskara guazen pixka batez mutxo. Uda honetan bai, pixka batez mutxo. Kritikari, eta muslari, eta txirrindulari, argentinoarekin. El que dice boludo, Jose Mari, kazetari, patata ikerlari, sagarra, manzana, ikatza, karbon, pixka batez mutxo, tasko mogollon. Anima zaitez laguntxo, Espainetan euskara guazen pixka batez mutxo. Uda honetan bai, pixka batez mutxo.